azpimarratu izan genuen Andoaingo udalaren egoera ekonomikoa oso larria zela eta kezkatzeko moduak. Egoera ekonomiko horri buelta emateko eta emaile horri zuzentzaileak hartu behar izan genitu. Agintaldi berri honetan gaurkoan beste notizia positiboagoakin gatoz egoera ekonomikoa balore negatiboetatik balore positiboetara pasatzea lortu dugula. Egoera ekonomikoa honetan bideratzeko, esan dudan bezala, asko lagundu aurrekontuak ere eduki izana. Aurrekontuen ardura udal gobernuarena baldin bada ere, azken batean udalean gauden alderdi guztien ere baita zerikusia eta ardura konpartitua izan behar duela, ez da horretan. Eta aurreko agintaldia falta bota genuen konplizitate hura bintzat gai botoroetan edo gai handitan udalari, herriari gai handi horiek eragina zuzen egiten zuena genuen konplizitate hori eduki eta bai zorionez bintzat agintaldi honetan ikusten dugu badagoela eta hori herriarentzako ona izango da. Funtzionamendu gastua. Gaur egun, 18 milioi euro baino gehiago bideratzen da gastu kubritzera. Soldatak, erosketak, diru laguntzak eta bar. 2009an, udalak jasotako eurotatik 97,8 bideratzen ziren gastu korrentera. 2014an, eurotatik jaitsi da 94,5 bideratzen dira euro esan duten izena. Zorra. Gastu korrentia horrekatu egin da. Zorpetzea, erdiraino jaitsi da, inbertsioak egiteko hasteko aldagai garrantzitsua da. 2010an, zorpetzea 5.096.000 euro zen. 2015an, jaitsi da 2.819.000 eurotara. Da, euretik berreita dago murrizketa. Aurrezki garbia. Guri balibidekin inbertsioak egin ahal izateko, aurrezki garbiari errepatu behar dio. Datuak hauek dira. 2011an, 418.000 euroko negatiboa benduan. 2014an, milioi bat, 992.000 euroko positiboa. Azken hamarkadako datu honenak dira. Gerakina, remanentea. Altxortegian geratzen den kopurua adierazten dut. 2012an, 478.000 euroko negatiboa. 2015an, 776.000 euroko positiboa. Esan behar da, hobetu egin dela, baino ez da hoberena. Urratsak guaindikan eman behar ditugu, baino bide honean guazela aipatu eta nabarmenduko genuke. Baina baita ere nabarmendu nahi dugu urrats horiek eta bide honetan jarraitzeko denon ezinbestekoa dela denon parte hartze eta denon implikazioa denon esaten dugunean, ulertzen da udaletxean edo udalean parte hartzen dugun zinegotzi eta politikari guztiena, ez da?